arratsaldeon. Kafe bat gure dut. Hasi nintzen euskara ikasten lanagatik. Ze behar nuen lanean euskara, puntuak lortzeko eta hori. Izan zen nire lehenengo motivazioa. Nireko ume txikitsu bat eta beren gatilu nintzen hizkuntza eskolara. Eta han enteratu nintzen berbalaguna taldea dagoela. Eta ara sartu nintzen beldurra kentzeko. Sentitzen nuen Euskal Herriko partea izateko, Euskal Herrian parte izatea behar nuela euskara. Eta euskaraz bizi guran eban, eta hasi nintzen bila, eta azkenean topatu egin nuen horrelako egitasmo bat, eta neuretzat izan zen aukera paregabea murgiltzeko, euskal munduan. Aurten hasi naiz berriro berbalaguna bestei laguntzeko. Nire garaian bazegoen jendea niri laguntzen, eta uste dut euskaldun nahi badugu Euskal Herria, behar dugula denok laguntzea. Azken finean, mendira jun, edo kafe bat hartzeko geratu, jaietara mugitu, txirringa zibili, denetari dago, ez? Azken finean gero, guztuen arabera ere elkartzen gara, badugu txirringa talderik, mendi talderik. Ia gaude bederatzi lagun, eta oso ondo, gehienez euskaldun zaharrak dira, eta ikasten da, horrela ikasten da. Beharrezkoa da gaur egun mintza praktikatzeko, euskaraz aritzeko, eta igerriko dugu, nabarituko dugu, egun batetik bestera zelan hobetzen dugun. Zentzu horretan zure mundua ere euskaratzen ari zara, zu zarelako euskara mugitzen duena. Oso pozik eta laia joaten naiz berbalagun taldera. Horretarako behar duguna da, kalean normalean euskaraz aritzen dena gurekin etortzea. Oso argi esango nion, berak laguntzen badu berbalagun taldean, 10 urte barru izango duela bai aukera bizitzeko euskaraz bere herrian, eremu askotan. Jende gehiagorekin, denda gehiagorekin, berak laguntzen badu euskaran, hori bada inbertsioa. Beti erabiltzen saiatzen naiz euskara erabiltzen, batez ere nire lankideak euskaldun zaharrak zarelako, eta gero lagunekin ere saiatzen naiz euskara hitz egiten. Ezagutu nuen jende pilo bat eta lagun asko egin nuen. Orduan orain bizi naiz euskaraz, joaten naiz herritik, hitz egiten dut han berbalagun ezagutu nuen jendeekin. Laguntasun horri esker, elebidun bihurtzen duzu zure ingurua. Euskaldunak ez zirenak hurbiltzen dira, naturaltasunez ere jarduten dira euskararen aurrean, eta biak nahastuz zure egunerakotasuna errazten dizute. Bai, prozesu bat da, ez gara bizi gaur egun euskeraz normaltasunez, egun batetik bestera. Bizi gara gaur euskeraz, momentu baten erabaki dugulako, pausu bat aurrera eman dugulako, eta esan dugulako euskeraz bizitzea niretzat ere posiblea da. Eta hori erabaki genuen askotan mintza praktika talde baten, mintza praktika egitasmo baten egon eta gero, edo egonda batera. Orduan, posiblea da, askotan pentsatzen dugu ez, nire kasuan ez da izango posible. Posible izango da, benetan gogoa badago, besterik ez da behar.